Kaixo, Kirmen Uribe nauzue, New Yorketik, eta urtengo Durangon aurkeztuko dut Bilbao, New York, Bilbaoren edizio berria. Aurten idatzitako hitzaurrearekin eta irakurketa gida batekin. Irakurketa gida zertarako? Etxean, lagun artean, ikastetxetan edo irakurle klubetan irakurri ahal izateko eta eztabaidatu ahal izateko. Bilbao, New York, Bilbao zer da? Bada gaztetasunaren ausardiarekin idatzitako novela bat. Egin nahi nuen zerbait desberdina. Orduan, erabili beharrean egitura lineal bat, interneten inspiratutako sare egitura bat dauka. Oso ausarta da, oso librea, baina uste dut arima ere badaukala. Orduan, aurtengo Durangon, Bilbao, New York, Bilbaoren edizio berria elkarren eskutik.